Limoi ondoaren loreak. Luna, Iñasi, Daniela, Violeta eta Claudia. Denok familia bat osatzen dute, baina Violetak Nikaraguara joan behar du. Nola biztiko dira hortik aurrera? Violetak joan aurretik Lunari zerbait eman behar dio. Zer izango te da? Bere familiako sekretu guztiak han egongo aldira? Limoiondoa? Zertarako? Ez dakizu, irakurtzen baduzu, jakingo duzu. Aurdunaldia, Limoiondoa, Nikaragua. Ez dute zer ulertzen, baina interesgarria dirudi.